erastunakin geratu zen mutikoari, neharriteko gutxi falta zitzaionean, galdetu nion. Zer dezu mutikoa, hain estu aurkitzeko? Ba, irakasleak erastuna ematen dugu euskeraz hitz egiten dugunari. Ta ze gertatzen zaio ba, erastuna dakanari? Ba, eskolan eta kalian, euskeraz hitz egiten dugunan artean, azkena erastunakin geratzen danak, zigor eta kastigo handia izaten du. Arra, historia, Bai, garai haietan, eta noin bezalako horreixa, euskaraz hitz egitea. Babak, izein, salta batian jun, mila. Oain? Nola jugonez ba? Jesus, etxek hortxe bertan zion. Biharko lagatzen bali bai, bi ikusiko ditu. Bertan ez da, mona, birrek diepesa berdia. Jesus, motela, ez dekain besteako. Beitu zak, imaginatu zak, garai batian hemen, kanpo futbola zitxola. Eta eskola jun baina leheno, kanpo futbola guztiri buelte eman bihar zitzaian. Eta orduan azteguan, hermanotako aldapa. Kanpo futbola, Hemen, hau dara, utxikan zitxon, pare bat bazatzen besteik, Eta erdian kanpo futbola. Eta, zene jokatzen zuen? Zene jokatuko zen zauztarrak. Club Deportivo Zarau, hori bai, mutilak bakarrik, neskak, baloban egite ziren unuan, baina futbola mutilak bakarrik. Hori bai, afizionatuan, Balomano munuan? Jesus! Alpro joasi baino lehen, magina bat antzerki ikusita gaituguan. Eta futbolian, zene jokatzen zuen ba, Zarauztarran kontra? Ba, Gipuzkoako beste herritakoak eta Euskal Herriko batzuk baita, baina honai pixkat. Oantxak ordatzen hau. Ni gaina hor nituan. Real Madrideko juvenilak etorrituan Zarauztarren kontra jokatzea. Haze girua. Kanpo futbol guztia jendez beteta eta petroien gainean jendia ikusten da animatzen, haze bullak. Zene geratu zen? Eharra pasaua. Nunbait, arbitrua, Zarauztarren kontra, Zarauztarrak, ostikok eta eharki, eta madrileñoa fin-finak, eta orduan, arbitruak, azkenengo momentuan empatian zepastela, arbitruak penalti bat pitatu, Zarauztarrai. Arbitra kaxero zuen? Kaxero, eharra bronka gertatu gara. Zarauztarra galdu, eta... Elkarrizketa txiste eta eztabaiden, hizkuntza naiz euskera izatea nahi, espainola da hemen, frantsesa, trampa hau nola konpon genezake.
arnasaz ta ire izerdiaz, eginak kasik bide erdia basoetan, pinu da pagoa, euskara da geroa, aster bedi, karrikako jana, euskaldura. Guazen korrika, una aukera jalgia di euskaraz, laka erdara, bizi ganoraz. Una aukera jalgia di euskaraz, laka erdara, bizi ganoraz, eskuz esku